kristala daukate, eskapartearena, hor garai batean zerbait egon da, negozio bat egon da martxan, lanbiden bat. Zergatik iritsi gen egoera honta, nik uste ez dela arrazoi bakarra, kasu gehienetak gertatzen bezala. Kontuan hartu behar dela herriaren egituraketa, nahiko herri xelebregea, erdigunea bat gabe, eta horrek bere eragina eduki izakela, batzuk kotxez mugitzen dela jendea orain dela 15 urte baina gehiago, eta horrek eragina dakala. Eta bestetik, nik uste, eragina dakala baita ere, kalearen utzikeria esango genuke. Kale hori peatonalizatu zen, zerneko urteetan zenbait ekimen eta pixka bultatu zian peatonalizazioarekin lotuta, eta ondoren utzi egin da. Nik uste peatonalizazioa bera ere bastante eskasa izan zela, alegia. Kalea beti izan da kale estua den neurrian iluna eta bat, baina peatonalizazioa izela baten egin. Kaleari bizitasun bat eta argitasun gehiago eta eman beharrean, lehen bezin tristea edo geratu zela. Eta bestetik, baita ere beste fenomeno bat. Nik uste, merkataritza eta hosteleritza barrutik agian beharraina ez dia zaindu, baina kanpotik eta nagusiki udaletxeari edo administrazioari begira ere ez da gehiago zaindu, eta relebo generazionala, belaunaldien arteko releboa. Orduan, zenbait denda, adinez, dendateko jabe edo langilea adinez gora junien neurrian, gutzi dute denda hori, eta ez da inoratzik egon leku hartzeko, eta horrek istea ekarri du. Piztu arrazoia da, nire ustez, kale nagusia historikoki komertzioak egon diren kale bat izan delako. Beste leku batzuk, pixkanaka sortzen jundianak izan dira nahi dut. Hemen goran ez da erresa, belaunaldia baina gehiago lanean edo irekita daramaten lekuak aukitzea badaude, ez esaten zaudenik, baina badaude. Ez da inerresa, aldiz kale nagusian, bastante erresa da lokal desente topatzea, belaunaldia baina gehiago lanean egon dutenak, agian ez familia berak, agian gero beste norbaitek hartu du. Iraun dutenak, eta orduan relebo horrek eragin gehiago izan du beste zenbait lekutan baino.